Arropain auzoan losa egiteko prozesua martxan. Larrialdi egoeretan ebakuazioa errazteko obrak egiten ari dira eskola publikoan. Hainbat ekintzarekin bukatuko dugu uztaila ere. Eta amaitzeko, erreportajea. Kalekaren 28 ikuskizunek 20.000 ikusle inguru batu dituzte. Astebururako iparraizeak temperaturen beherakada eta giro goibela ekarriko digu. Arropain auzoan dagoen errepidean, losa berria egiteko elkarlan hitzarmena sinatu dute aste honetan Ipasterreko eta Lekitoko udalek. Oinezkoei lehentasuna emango dien lan hauek uda bukatutakoan hasiko dira. Akordio honekin bidearen ezkerraldean espaloia egingo da, egun dagoen oinezkoen ibilbidea osatuz. Hori horrela, errepidea kale bihurtuko da, eta oinezkoak bertatik igarotzea erraztuko da, bide segurtasuna ziurtatuz. Arropain auzoa Ipaster eta Lekitoko udalerrien mugan dago, beraz, lanak bi herrien artean kudeatuko dira. Obre gehienez 4 hilabeteko iraupena izatea aurre ikusten da. Aste hauetan, Lekitoko eskola publikoan, ebakuazio plan berriko segurtasun neurriak ziurtatzeko hobekuntza lanak egiten ari dira. Lan hoien artean eraikin gorriko argiteria berriztuko da eta koloreetako eskolan barandaiak egokitu. Ateen kitamiedos deritzen barrak jarri edota ate batzuen tamaina handitu. Era berean bi eraikinetan, gorrian zein koloretakoan, alarma sistema berria jarriko da ebakuazio sistema hobetzeko. Lan hauek abuztuan amaituko dira. Honez gain, koloreetako eraikinaren barruko aldea ere margoztuko da. Bestalde aipatutako obrez gain, Eusko Jaurlaritzarekin adostutako lanen artean, atean kokatuta dagoen eskolako teilatua ere konponduko da urtea amaitu aurretik. Uztail honetan adin guztiei zuzendutako jarduerak izan ditugu Lekiton eta hilabetea amaitzeko ere hainbat ekintza programatu dira hurrengo egunetarako. Asteko bihar, ostirala, Oskara Kukai dantza taldearen ikuskizuna izango dugu 8:30 ikusgarri zineman, Lekitoko zinemazaleen eskutik. Egunotan ere hainbat traineru estropada izango ditugu. Zapatuan izango dira neskak lehenengo eta gero mutilak. Eta gero igandien izango dira mutila bakarrik. Osak estropadia da, egun bitxaku da mutilena. Da puntuabli da egun bizetara. Eta ikurrina berungo dau, denporarik itxin egiten daunak egun bizen olakugan. Martetzen ian daukagu Euskadiko txapelketia, hor danotak izu modura, da estropado oso garrantzitsua. Zorre oten dira boilar guztiak, bai Bizkaikuk eta bai Gipuzkokuak. Eta da dira standabi dira, neskenak dira standabi, eta mutilena beste bi. Besalde zapatuan ere, eskeiteguna ospatuko da, Larrotegi kirolgunean eraiki berri den skateparkean. Skeiteguna hasiko zen 10-etatik aurrera, txiki skate esaten duguna, azkanian gaztiak eta animateko. Da gero ordu bizetatik aurrera, parrilla bat montako genuen hemen. Hortik aurrera kontzertuak izango ziren. Kontzertuak, dauzela Primeros Auxilios, Wicked Wizards eta Herri Bass Sound System, bai. Eta arratzaldian bai, eurakin batera, joten dauzela, txapelketian goben. Gainera egun berean, Aikika txikik antolatutako marmitako txapelketa eta Zepalen hegaluzearen arrantza txapelketa ere izango ditugu. Eta iluntzean 9:00 Lekitoko kaian, EITBek eta Lekitoko udalak antolatuta, Lekitoko estudiantina, Semein abesbatza eta abanerak entzun ahalko ditugu. Domekan berriz, arratsaldeko 7:00, Zesta punta jaialdia ospatuko da Santi Brouar pilotalekuan. Ondoren 8:00 bailableak izango ditugu Lekitxo musika bandaren eskutik. Eta amaitzeko,
Martitzenean, goizeko 11etan, Iñaki Deunaren eguna ospatuko da Lekitoko itxaropena txistulari taldearen kalez kaleko doinuekin. Eta musikarekin jarraituz, arratsaldeko 8etan bailableen saio berri bat izango dugu plazan. Tenéis ahí un rollo como la madrastra de Cenicienta, pero en plan yuppie. No te he entendido. El mejor verano de mi vida. Encantado. Kurro ez da bere momenturik onenetakoa bizitzen ari. Robotak saltzen lan egiten duen aita honek, etorkizun desberdin batean amesten du. Eta ekonomikoki berakadan nabarmenean eta bere bikote Danielarekin krisi betean dagoen momentuan, bere seme Nikori hitz ematen dio. 9 urteko mutikoak bikainak ateratzen baditu, bere bizitzako udarik onena pasatzera eramango du. Señorita Godwin, tiene la oportunidad de demostrarme lo contrario. ¿No reconoces a Víctor Frankenstein? Mary Shelley. Esto no es un cuento de fantasmas. Mary Wollstonecraft Godwin, 18 urteko gazte irekia, lehen begiratuan maiteminduko da Percy Shelley olerkari karismatikoaz, garairako ideia aurreratuak dituen gizonaz. Adin desberdintasuna gorabera, erromantzea piztu egingo da bien artean, baina Maryren familiak elkar ikustea debekatuko die bi amorantei. Esta voz. Mis elecciones me hicieron lo que soy y no me arrepiento de nada. Eguraldia. Gaur goizez, hodeiak eta ostarteak izan ditugu, eta egunak aurrera eginala, hodeiak ugarituz joan dira. Temperaturak zertxobait altuagoak izan dira, 26 gradu zentigradu ingurukoak. Baliteke datozen orduetan zirimiria egitea. Bariku goizean zerua hodeitsua gertuko da, eta noizbehinka euri txikia egin dezake, batez ere arratsaldetik aurrera. Naiz eta egun senti epela izango dugun, maksimoak 25 gradu zentigradutan geratuko dira. Zapatuan iparraldeko haizearen eraginez, temperatura maksimoak 34 gradu jaitsiko dira. Bereziki goizean espero dugu euria egitea, eta arratsaldean oroar giroa lehortu egingo da. Domekan giro eguzkitsua gailenduko da. Haizea hego ekialdetik arratsaldez ipar mendebaldera aldatu eta zertxobait zakartuko da. Temperatura maksimoak 25 gradu zentigraduren bueltan ibiliko dira. Hurrengo astean iparraldeko haizea sartu, giroa goibeldu eta temperaturak jaitsi egingo dira. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Kalekaren 29. edizioak jendetza handia erakarri du jaialdiko egunetan, eta ikuskizunak eguraldiaren iragarpenetara moldatu izanak, jaialdiko emanaldi gehienak normaltasunez burutzea eragin du. Hori horrela, Lekitoko nazioarteko kale antzerki jaialdiak 20.000 ikusle inguru batu ditu edizio berri honetan egin diren 28 ikuskizunetan. Kalekako 29. edizioaz pozik agertzega gu antolatzaielez eta baitxe etorri dizen konpainiixeak be oso pozik agertu die. Esan behar dugu, eguraldixe lehenengoko egunien ez gendu leuki lagun, eta horregaitzik plan B hautatu biharri zen gendun, eta kaletik frontora edo elixapien egin biharri zen gendun. Baina beste egunetan kalien egin izen da eta oso ondo junda. Aitzetu bida, herrixe oso ondo portau dela, harrera oso ona, eta antzerkilarisek hori igerri dabe eta eskertu egin dabe. Jaialdiak batu dituen 22 konpainia eta kolektiboek adin guztietarako ikuskizunak eskaini dituzte. Pailaso eta zirkuko lanak, dantza ikuskizunak, piroteknia espektakulu ikusgarriak, umentzako keinu antzerkiak edota mota ezberdinetako performantzak.
Hortaz, aurtengo edizioak bere ateak itxi ditu, baina Kalekak ez du agur esaten. Datorren urtien 30. edizioi edala, eta ja lanien hasigaz 30 urte ez dizelako egunero eitzen, eta Injer Ramondiak elako kalean zerkizai. Orduen jakin deizuen irailien zabalduko dela Kaleka Scratch eta Kaleka sekzio ofizialien parte hartzeko izen emate horrixe. Hori guztixantzako web horrixien ikusgai aukiko duzue. Gainera, Kaleka jaialditik haratago doa, eta emanaldi ezberdinak eskainiko ditu urtean zehar, hurrengo edizioa hasi bitartean.